Kaixo, Garbiñeri hartan naiz, Tolosaldean lanbide heziketako irakaslea, eta bideo tutorial honetan erakutsiko dizuet nola erabili dudan adimen artifiziala ebaluazioa eta feedbackerako. Nire kasuan erabili dudana da galdetegi bat ebaluaziorako, eta adimen artifizialari esan diotena da galdetegi hortako galderak emateko eta erantzunak bai eta feedbacka ere bai. Orduan orain azalduko dizuet pixkat nola egin dudan, ez? Hemen ChatGPTen galdetu diot, orain aurreko firewall kontzeptuak ebaluatu nahi ditut, ikasle kontzeptuak barneratu dituen aztertu nahi dut, firewall unitaterako galdetegi batekin, 4 galdera egon behar dute, galderak true or false motakoak eta multiple choice motakoak izango dira. Galdera bakoitzean esan zein den erantzun zuzena, galdera bakoitzean feedbacka eman eta erantzun zuzena eta bai okerra. Orduan egin diot eta hemen eman dizkit proposamen batzuk, ikustezue, eta ondoren esan diotena da jartzeko GIF formatuan, ez? Eta GIF formatuan hemen ez du egiten nik nahi bezala, eta orduan horretarako erabili dudana da beste herramienta bat, kasu honetan Copilota, eta Copilotai bai esan diotena da, engoiten ikustezue, eman galtzen izazkeak galdetegi hau GIF formatuan, esan dit baietz, eman diot kopiar pegar indet, eta eman dit GIF formatuan, ez? Eta gero iten dauna da GIF formatua hartu, eta testu editore batea pasatzen deu, eta testu editore hori gero guain jaingo deuna da ikasgela jo. Orduan ikasgela etortzen naiz, eta ikasgelan galdera bankuta indetena da importatu. Itetena da aukeratu GIF formatua, eta hemen galdera hau hartu eta esan importatzeko. Orduan importatzen ditu, eta hemen dauzkezu galdera guztik jarraitu, galderak ondo daude, jarraitu, eta ja hilo ditu kategori bat sortuet, firewall kategoria, eta kategoria horta, ez? Konturatzen naizena, eta gero jau izango litzake hartu, eta galdetegi baten sartzea. Konturatu naizena da, galdetegi egiteko garaian, adimen artifizialak aurreko bideotan aipatu dudan bezala, horri hutsetik hasi beharrean asko laguntzen dula, ez? Ematen dizkidan galdera guztik oso argi dauket ez dauzketela erabili beharrik, adibidez nik jagoin bi aldiz indet ekintza hau eta galdera bankun 20 galdera dauzket, ez? Eta ez dauzketela horiek erabili beharrik, baizik eta horiek gehigarri bat diela, eta gero nik erabiliko ditudana, nik hutsetiken sortutakoke erabiltzea dauzketela, ez? Eta hau dena gehigarri bat bezala da, laguntza bat, eta azken erabakien ere da, eta gero nik erabilikoet ze galdera jarri, eta galdera bakoitzei ze balio eman, ez? Orduan, nik ikusi dezue oso denbora laburrean, galdetegi bat galdera bankun galdera asko dauzketela, eta gero izango litzake galdetegi sortzen. Orduan, denbora asko aurrezten dit, baina beti kontutan izan behar dugu hau gehigarri bat izango dela, ez? Mila esker.